Na, batez be pasadan asteko partido zelan galdu gendun ikusiten, ez? Azkenengo minutuen kontroletekin gendun partidu bat galdu gendule garrantzitsua gehu retxe amarriro be solido jolastute eta partidu eurrera eta bete. Bai, hasi eran beti paseta jakuna, azten dugu ondo, ez dugu lortuten punturik ataratea, eta azkenan jasotzen dugu punto bat. Baina taldeak lortu dugu sistema, patroia, konsistentzie, pasientzie, eta partidu oso solido bat eurrera ataratea. Ez ere, bigarren zatia, ba, eusteko garaia zen, norgeako eusteko garaia, eta beno, azkenean lotu egin duzu eta gainera azkenunean entxago bat lortu. Bai, eta dapur batez, eurreko asteburen eskendune lortu, ez? Irabazituken gendun partidu bat sarratuten jakin, aurten bai jakin dugu, lehen esan dugun, ez? Patroi horretan, lan egiten gabizen agaz lan dute, eta aprobetxetan urtetan diak usen aukerak. Eta hi esan da ensaio polite. Lehenengo zatien sortu dugune bai, landue, ondo jokatue, bai, arro goteko moduko lana gaur gaztiek. Eta oso zaila zen gaur jokatzea, hainbeste ezetasunarekin eta hainbeste hotzarekin. Bai, klimatologia nahiko eskasa, ez, jakin gindun, aste osoan zehar zer topeko gendun, eta batez benik nabarmenduko neuke bai, aurten tope dugun defentsarik solidunetako bategaz, ez? San Cugatek oso ondo defendidu dugu, eta alan dabe jakin gindugu, ez, kontrola eukitzen. Bueno, beste garaipen bat, a, puntua gehiago gehitzeko. Bai, hori da, azkenean garrantzitsu esan, ez, geur, ez, pasadan asteko estatus hori irauli, eta barriro sartu hor goien egoteko burruka horretan.